lehenengo egun honetan, egueldi honeaz, plazara ekitaldira aurreratu zarien danori. Gaur be, hauteskunde giruan deitzu deutzuegu, beste behin. Ze izan be, azkan bi urtiak daroiaguz hauteskunde ziklo baten sartuta. Iaz maiatzean, udalerrezetakoak eukigen duzan. Uztailean, Estado Espainolekuak. Eta urten, 2024 honetan, oindala egitzi EAEkoak eukiduz eta astebete barru Europakoak. Eta hauteskunde batetik bestera ze pasada? Ba pasada, zueri danori esker, EH Bilduk gorako bidiari tinko eusten deutzola. Tinko eta sendo. Eten barik aurrera. Beti aurrera gure emaitzak hobetu eta hobetu. Eta beti esaten dugun lez, dana aldatu leike. Dana aldatu geike, ze aldatu genduan gure udaletxien koloria. Eta azpimarratu behar da, Lea Artibai guztizan, udalerrezetan, bi herritxan izan ezik, gainontzeko guztietan, udal agintian, EH Bilduko kidiok gaoz. Baina horita gero, handiz hauen genduan. Lea Artibai, eskualdeko herri guztizetan, legebiltzarrerako hauteskundietan EH Bildu izan zan garaile. Herri guztizetan, salbuespenik barik. Eta hori dana zeuen babesari esker da. Beraz, zorizonak danori. Baina ongo honetan, atezok haukauzen hauteskundiak Europakoak diraz. Eta bate paino gehiago pentsako dau. Horrek urruneko kontu bat iraz. Zeetako zungo naz, boskatzen Europako gauzak ezin baleik ez aldatu. Han urrunian emoten dira. Eta beti dagoz agintian bardinak. Ez ba hori da gure botuakin eta gure babesaz lortu geinkena. Fasismuari eta gobernu eredu zaharkitu eta eskumakuari frenua ipini eta aurre egitea. Gu antifasista gara. Guk ez dugu Israel eragiten daun genozidizua onartzen. Guk palestinarrak bakian eta euren lurrean aske bizi daitezen nahi dugu. Gainontzeko herri zapaldu guztientzat nahi dugun lez. Horretarako, guk euskaldunok nazio bat garela aldarrikatuko dugu Europan. Guk estaturik bako herrizen eskubideak defendatuko dugu Europan. Guk Europan ziar edatzen ari dan fasismo eta neoliberalismoari aurre egingo deutzegu. Guk herrizen subiranotasuna aldarrikatuko dugu. Euskal Herriaren ahotza Europan ozen entzun da izen. Eta beste erronka bat esaten egon gara ez, Lekitxon, Lea Artibain, Gorutz eta Gorutz goia zela. Erronka bat botaten deutzuet. Baietz beste behin, lehen indarra izan. Baietz, lau lurraldietan oinarteko emaitzak hobetu. Baina hori baki uza, geure esku dago danon erronkia da eta danon babesa eta boskak beharrezkoak izango dira. Eta horretarako ordezkari bikainak daukauz zerrendetan. Euskaldunokin batera, herrialde katalanetako kideak eta galizakoak daukauz, orain errepublikak lemapian batuta. Alkarreaz lanian. Eta niriaz amaitzeko, gure gonbidatuak aurkeztu nahiko neukoz. Azken egunetan, nekaezin ara eta ona dabiltza zen gure kideak. Gaur Lekitxora, etorri jakuz, Mertxe Aizpurua eta Pello Otxandiano kideak. Aurkezpen gehiago horik ez da bebiar, zeuena da berbia. Eguerdion, Lekeitio eta zorionak aurretik esandako gauza guztioiengatik. Eta egia da, berriro hauteskunden aurrean gaude, berriro kateatuta, badirudi kateatuta gaudela, hauteskunde berriro esfortzu bat eskatzen zaigu. Baina eraberean aukera bat irekitzen zaigu, eta ilusioarekin hartzen diogu aukera horrei. Erronka badugu, egia da, eta pozi gaude, erronka berri honen aurrean. Lehen esan daen bezala, azken hauteskundeek frogatu dute, bide honetik goazela, frogatu dute arrazoia dugula, eta frogatzen ari gara arrazoia dugula behin eta berriro. Eta erronka esan den bezala ere, erronka berria da, lehen indarra izatea hurrengo hauteskunde hauetan.
Beti dira garrantzizkoak, hauteskundeak, beti lelo berdinakin ari garela esango dezute, baina eskegia da, horrela da. Eta oraingoan 3 arrazoi nagusiengatik dira bere biziko garrantzitsuak. Mapa politikoa astintzen ari gara, hauteskunde, mapa politikoa, Euskal Herriko mapa, astintzen ari gara. Gauzak aldatzeko horretarako ari gara eta bigarren arrazoia, izen propioa du bigarren arrazoiak, eta izen hori Fernando Barrena da, eta Fernando Barrena Bruselara eraman behar dugu Euskal Herriko ahotsa bertan egon dedin. Eta hirugarren arrazoi bat, Europari, Espainiari, Frantziari adierazi behar diegu bagarela nor. Hemen herri bat dagoela eta gainera ez gaudela bakarrik, estaturik gabeko nazioekin goazelako, elkarrekin gure errepublikak eraikitzera goazelako. Europa, Brusela, egia da, badirudi urrun daudela, baina memoria dantzan jartzea komeni da, eta memoria egiten badugu 2008 urtea gogoratu behar dugu. Urte hartan, finantza sistemak berak sortutako krisiak, murrizketak, eskubide galtzeak, ongizate galtzea, pobrezia eta askatasunetan atzera egitea ekarri zigun. Una crisis, la de 2008, generada por el propio sistema que, para sorpresa de nadie, lo pagaron las mayorías sociales y trabajadoras. Eta urte haietan, Euskal Herrian ere jasan genituen politika negargarri haien ondorioak. Langabezia tasa handitzea, prekarietatea, etxegabetzeak, pentsioen murrizketak, familien pobreziak eta askatasunen involuzioa. Dena herritarren aurka. Milaka lanpostu galdu ziren, gure gazteen erdiak langabezira joan ziren eta prekarietatera kondenatuak izan ziren. Milaka familia etxetik bota, beraien etxetik bota, eta gure sistema publikoa ahulduta geratu zen. Bai, hori guztia hemen gertatu zen Euskal Herrian, eta Bruselak austeritatea agindu zuelako gertatu zen. Madrilek horietan sakondu egin zuen eta Gasteiz eta Iruñako gobernuek gustora aplikatu ere. Austeridad y recortes del 2008 que fueron avalados por Europa, avalados desde Europa y aplicados gustosamente por los gobiernos de Madrid y los de Gasteiz y Iruña. Y es el mejor ejemplo de que las derechas europeas, españolas y vascas, cuando se trata de elegir entre el bienestar de la ciudadanía o el de las élites empresariales y económicas, nunca dudan. Y ahora les volvemos a escucharles. Berriro ari dira inbertsio publikoa murriztearen beharraz, gastu soziala eta zerbitzu publikoen murrizketaz, eta garbi ez dute esango, baina bultzada horren atzean eskutatzen dena, hipoteken interesen tasa igoerak dira, alokairu altuak, osasunaren privatizazioa eta pentsioen murrizketa dago. Hori guztia da berriz ere Europatik ezarri nahi den errezeta. Eta bai, 2008 urtean bezala, Madrilek men egingo du eta Gasteiz eta Iruñak aplikatu egingo dute. Horregatik da hain garrantzitsua, hori guztiari ez esaten diogun indarrak Europan egotea. Por todo esto es tan importante que quienes vamos a decir no a precarizar y empobrecer la vida de vascos y vascas estemos representados en Europa. Por eso es tan importante decirle a von der Leyen que vamos a decir no a sus políticas. Gu ez bagaude, beste inork ez duelako egingo. Murrizketak eta austeritatea nahi dute, baina herritarrentzat bakarrik. Zeren hori eskatzen duten bitartean ez dute inolako eragozpenik gastu militarra handitzeko Madrilek egin duen bezala. Astero entzuten ari gara Europako batzordetik, Europatek datozen gerra ahots horiek.
Eta ikusten ari gara, nola NATOren bidez, bultzatu nahi gaituzten potentzia nuklearren aurkako gerra ireki batetara Europan. Ba hemen, NATOri ezetz esan zion herri bat dagoela esateragoaz datorren igandean. Hemen badela herri bat NATOri ezetz eta gerrari ezetz esaten jarraitzen duen herria. Gu gara herri hori, Euskal Herria, Gernikako seme alaba gara, gerrari eta otani ezetz esaten dion herria. Eta berriro esango dioguna. Eta ingurumaria bortitz horretan eskuin muturra sortu eta hazten ari da. Entre esos tambores de guerra, en ese caldo de austeridad y recortes, es donde nace y crece la extrema derecha. Sí, el fascismo 2.0 acecha Europa. Ikusten ari gara Europako toki askotan, Italian, Hungarian, Herbereetan, Polonian, eta baliteke gero eta gehiago izatea. Horregatik kontzientzia hartu eta aurre egin behar diegu. Por eso, porque el fascismo crece en ese caldo de cultivo, es necesario que quienes creemos en los derechos y libertades nos movilicemos para hacerles frente. Elkarrekin bakarrik geldiaraziko ditugulako. Eskubide eta askatasun gehiago lortuz, hainbeste kosta diren askatasunak babestuz, eta defendatzen ditugun balore solidario eta inklusiboak lehenetsiz egiten zaio aurre fasismoari. Horiek baitira herri honek dituen baloreak, horiek dira herri honen balioak, eta herri bezala harrotasunez betetzen gaituzten baloreak dira. Horregatik ultraeskuinak ez du tokirik Euskal Herrian, eta ez du izango. Memoria dugulako, baloreak ditugulako, eta herri antifasista garelako, herri antifasista gara. Baina zoritxarrez, Europan bezala, Espainiako estatuan, benetako mehatxua da fasismoa. Benetako mehatxua, botere legegilea bereganatu ezkero, estatuaren zutabe guztiak kontrolatuko dituztelako. Estatuaren zutabe guztiak kontrolatuko dituzte, y sí, suponen la derecha, la ultraderecha, supone una amenaza real, porque les encantaría, estarían felices de que nuestro país, de que la sociedad vasca se disolviera como un terrón de azúcar, de esa España grande y libre, en esa uniformidad, en la España grande y libre que tanto añoran. 78ko erregimenaren adierazpen garbiena dira, politikoki bai, baina baita ere aparato judizial, mediatiko eta polizialean ere. Ondo koordinatutako egitura bada, bere agenda inposatu nahi duena, eta bere agenda gure nazion hortasunaren aurka doa, gure balioen aurka, gure hizkuntzaren aurka, gure askatasunaren aurka, gure eskubideen aurka. Eta uzten badiegu dena suntsituko dute. Horregatik, asteartean, diputatuen kongresuan eskuineko ultraeskuinai, eskuineko fasistei, esan nien zuzenean, eta gaur berriro esan nahi diet. Nazkatuta gaudela ultraeskuinak eta haien beso mediatiko eta judizialak seinalatu, mehatxatu eta erasotzeaz. Nazkatuta gaude, hori guztia dago jokoan datorren igandean, hori guztiari jarri behar diogu galga. Eta horretarako funtseskoa da Euskal Herria Bilduren boto feminista eta antifasista mobilizatzea. Por eso, por todo esto, el martes, en el Congreso de los Diputados, quise alzar la voz frente al constante acoso y amenazas a las que nos quieren someter. Porque es hora de hablar claro. Y como les dije a la cara a los fascistas, en el Congreso lo repito hoy, estamos hartas de ser señaladas, hostigadas, amenazadas por las derechas ultras
y por sus brazos mediáticos y judiciales, que estamos hartas de su violencia política. Nos jugamos todo esto también el próximo domingo. Hay que poner un pie en pared a la ultraderecha y esto se hace con el voto feminista y antifascista de Euskal Herria Bildu. Horregatik animatzen zaituztet, zuen indar guztiekin bozka ematera datorren igandean. Austeritateari ezetz esan behar diegulako, gerrari ezetz esan behar diegulako, murrizketei ez esateko, fasismoari ez esateko, eta ezezko horrekin batera baiezko bat ematen dugulako. Baiezko bat gure bozkarekin bai esaten dugu, bai eskubidei, bai askatasunei, bai justizia sozialari, bai bakeari eta bai gure herriari, Euskal Herriari bai esateragoaz. Erronka handia dugu igandean berriro. Egin dezagun, gora, Euskal Herri librea, orain errepublikak. Eta orain, hitza Peio Otxandianorena da. Eguerdion, guztioi. Hasi nahi du lehenik eta behin, Lekeitio eta Lekitxarrak zoriontzen azkenengo hauteskundetan eskuratu zenituzten emaitzengatik. Eskualdez eskualde eta herriz herri egindako lanari esker izan ziren azken hauteskundetako emaitzak. Guk ez dauzkagu komunikabide handiak gure alde, esango nuke alde baino gehiago dauzkagula kontra, eta hori azkeneko kanpainan ere ikusi zela, eta horregaitik gure emaitza, gure goraldia, gure indar berritua da inoiz baino gehiago begibistan da hori, gure komunitatearen indarrari esker. Egunez egun geroz eta sendoagoa, trinkoagoa eta indartsuagoa den komunitateari esker izan dira emaitza horiek. Aurrera goaz bidea egiten ari gara eta geroz eta indar politiko gehiago daukagu, ezkerreko soberanismoak herri hau eraikitzen jarraitzeko eta euskal gizarte berdinzale baten alde indar biderkatuz lanean jarraitzeko. Beraz, lehenik eta behin, zorionik beroenak guztioi izan zenituzten emaitzengatik, bai Lekeition eta bai Lea Artibain. Eta orain, urte politikoa. Urte politikoa borobiltzeko badaukagu bigarren aukeratxo bat, eta hori Europar hauteskundetan izango dugu. Emaitzak uste dut bikainak izango direla, lehen indarra izango dela Euskal Herrian, eta hori bada aukera bat urte politiko hau, hauteskunde ziklo hau borobiltzeko, beraz, aprobetxatu dezagun. Egin nahi dut, hausnarketa txiki bat partekatu zuekin Europaren inguruan. Mertxek gauza asko esan ditu, eta ez dut errepikatu nahi, beste agian euria hasiko delako eta orain eguzkia atera dela, igual komeni lehen bukatzea. Baina hausnarketa txiki bat nola dagoen Europa eta zer den hauteskunde hauetan eta datozen urteetan Europan jokoan dagoen eta ondorioz horrek nola eragingo digun euskaldunoi, euskal herritarroi, euskal herriari eta euskal gizarteari. Denok ikusten dugunez gaur Europaren proiektu politikoa ezbaian dago inoiz baino gehiago. Gaur Europak ez dauka autonomia politikorik mapa geopolitiko berrian bere posizioa definitzeko. Menpeko da inoiz baino gehiago potentzia kolonialena eta gerra interimperialista baten atarian jartzen ari zaigun testuinguru honetan, geroz eta menpekoagoa da beste potentzia batzuena. Gaur Europak ez dauka autonomia estrategikorik proiektu sozial eta ekonomiko bideragarri bat garatzeko, bere balio fundazionalak mantendu eta errespetatuko dituen eredu sozial, ekonomiko eta politiko bat gauzatzeko. Gaur Europa inoiz baino gehiago da eliteen zerbitzuko eta indarge agertzen da proiektu justu eta berdinzale bat eskaintzeko. Gaur Europak praktikatzen du migrazio politika bat bere balio fundazionalen kontrakoa dena. Hori da gaur Europa inoiz baino gehiago. Ezkerreko independentismoak historikoki salatu du
Europaren eraikuntza, eliteen zerbitzura egin den eraikuntza hori. Eta historikoki aldarrikatu du beste Europa bat, herrien Europa bat, herriek ahotsa izango duzuten Europa bat, eta eredu ekonomiko, sozial, justu bat eskaintzeko gai izango litzateken Europa bat. Eta gaur, esan dezakegu, gaur Europa gainbera prozesu baten dagoela. Eta hori denok ikusten dugu, denok egiten du diagnostiko hori. Batzuk eta besteek, ezkerrekook, historikoki egin dugun bezala, baina baita ere eskuinekoek eta zentru eskuinekoek. Eta egoera honen aurrean, badago diskurso bat indar hartzen ari dena, eta azkenengo hauteskunde autonomikoetan hemen ere entzun duguna. Eta da, gaur, kapitalismoaren fase hontan, neoliberalismoak sortu dituen kalte sozialen aurrean, desberdintasun sozialen aurrean, krisi ekologikoaren aurrean, zaintza krisiaren aurrean, arazoa populismoa dela. Eta populismoa ditzen zaio guztiari. Eskuineko populismoa seinalatzen da, baina baita ere ezkerreko populismoa. Eta berdindu egiten dira populismo biak, ustez existitzen diren populismo biak. Eta guk, esan nahi dugu, diskurso hori, diagnostiko hori, edo diskurso hori, diagnostiko, ezin baitie zaiok egu hori diagnostiko deitu, diskurso hori, beste diskurso hori ere badela arazoaren parte. Gaur munduan mehatxu erreala da ultra eskuinaren gorakada. Europan hori, gorakada hori mehatxu erreala da, baina ez soilik Europan, baita ere mendebaldeko beste herrialdetan, Argentinan, Estatu Batuetan, Frantzian, Italian, Europa ekialdean, Espainian, eskuin muturraren fasismo berritu honen gorakada mehatxu erreala da. Eta ikusi izan dugu historiaren beste pasarte batzuetan, halako testuinguretan zer den gerta daitekena. Beraz, kasu horri, Europan eskuin muturraren gorakada, fasismo berri honen gorakada mehatxu erreala da. Eta bai, eskuin horri baliatzen ari da desafekzioa, baliatzen ari da eredu sozial-ekonomiko honek sortu dituen kalteak, neoliberalismoaren ondorioak, baliatzen ari da hori guztia agenda regresibo bat martxan jartzeko. Eskubideak murriztuko dituen agenda bat martxan jartzeko, nazioen eskubideak ukatzen dituen agenda supremacista bat martxan jartzeko, eta larrialdi klimatikoaren errealitatea ukatzera datorren agenda bat martxan jartzeko. Hori arrisku erreala da. Eta datozen urteetan hor badaukagu mehatxu existentzial bat. Baina beste aldean dagoena da, ezker bat, segurazki ez bere momentu honetan deno kontziente garenez, ez soilik sintomak, baizik kausak ere seinalatzen dituena. Ze bestea beste eskuin mutur horren gorakada ere bada beste sintoma bat. Beste sintoma bat nola gainbera honek, nola Europaren eraikuntza honek, eliten zerbitzurako Europa hau ez den gai gizarte berdinzale bat eskaintzeko eta gutxieneko ongizate bat eskaintzeko. Guzti hauek guztiak sintomak dira, baina sintomak aipatzeaz aparte kausak jarri bar dira mai gainean. Eta Mertxek ere aipatu du, kausak badira honen guztiaren azpian. Bat bada adibidez 2008ko krisi ekonomikoaren ondoren hartutako austeritatearen bidea. Erabaki zuen Europak neoliberalismoari beste bultzada bat ematea. Eta horrek ekarri du sufrimentu sozial handi bat. Horrek ekarri du ongizate egituren ahultze bat. Horrek ekarri du desafekzio handi bat. Horrek ekarri du gaur ez daukagula gaitasunik behar den eraldaketa sozial ekonomikoari aurre egiteko behar dugun neurrian. Hor badago kausa bat, merkatuaren esku ikusezina jarri da esperantza. Hor jarri da esperantza, merkatua konponduko zituen arazo hoie guztiak. Eta gaur badakigu merkatua ez dela gai dauzkagun erronkei eusteko eta dauzkagun arazoei aurre egiteko. Merkatua ez da gai krisi ekologikoari aurre egiteko. Merkatua ez da gai zaintzaren krisiari aurre egiteko. Merkatua ez da gai migrazio fluxu hauen aurrean alternatiba humanista bat eskaintzeko. Hor badago kausa bat, eta beste kausa bada Europa hau dagoela eraikia eliten zerbitzura. Eliten zerbitzura, ez daukala kontrapisu demokratikorik, elitek hartzen dituztela erabakiak
interes jakin batzuen zerbitzura. Eta kausa bat ere bada, beste kausa bat bada, Europa hontan herriek ez daukatela ahotsik. Beraz, guk ezkerrekok kausak apuntatzen ditugu, eta ez soilik sintomak. Beraiek sintomak aipatzean gelditzen dira, eta hortik ez dator soluziorik. Eta egin dezakegun gauzarik okerrena momentu hontan da berdintzea kausak apuntatzen ditugunok eskuin mutur horrekin. Hori da arduragabekeria izugarri bat, eta hori da gaur eskuina, zentro eskuina egiten ari den diskursoa, bai Europan eta baita ere Euskal Herrian hemen ikusi izan dugun bezala azkeneko kanpainan. Osakidetzaren egoera salatzen genuenok, esaten genuenok, hor badaudela erantzunkizun politikoak, posible dela beste politika bat, esaten dugunok hemen desberdintasun sozialak ere areagotzen ari direla, esaten dugunok hemen transizio energetikoa beste era batera egin behar dela, hori guztia esaten dugunok populistatzat izendatu gaituzte eta berdintzen gaituzte beste eskuin muturaren errealitate horrekin. Eta hori bada arduragabekeria handi bat. Beraz, zer dago jokoan Europan datozen urtetan eta zergaitik da importantea Euskal Herriak ahotsa altzatzea momentu hontan. Datozen urtetan Europan gauza asko dago jokoan. Eta hartuko diren erabakiek edo hartuko ez direnek, egingo denak edo egingo ez denak, finean gertatuko denak baldintzatuko du segurazki inoiz baino gehiago Euskal Herria, Euskal Herriaren garapena, gure nazioaren eraikuntza eta Euskal gizartearen ongizatea. Datozen urteetan jokoan dagoena da fasismoak nola eta zenbateraino baldintzatuko duen Europa. Hori da datozen urteetan jokoan dagoen zerbait. Datozen urteetan jokoan dagoena da zein izango den politika ekonomikoa, ia austeridade politikoekin jarraituko den ala ez. Jakinda gaur dakigun bezala austeridade politiken ondorioak zeintzu diren, eta jakinda hortik ez dagoela aukerarik, ez dagoela biderik krisi ekologikoari aurre egiteko edo ongizate maila nahikoak eraikitzeko gizarte kapa zabalentzat. Datozen urteetan jokoan dagoena da krisi ekologikoari ze erantzun emango zaion, eta ultraeskuina ari da jada baldintzak jartzen eta baldintzatzen hartu diren neurri apurrak. Datozen urteetan jokoan dagoena da ze migrazio politika izango duen Europak, eta munduan dauden desberdintasun sozialek eta gerrek eragindako migrazio politikaren aurrean ze jarrera izango dugun guk, mendebaldar gizarteok eta Europar herriok. Datozen urteetan Europan jokoan dagoena da nazio ukatuek eta hizkuntza minorizatuek ze tratamentu izango duten, eta ia posible izango den babestea hizkuntza minorizatuak hain zuzen ere ultraeskuinak daukan agenda supremacista horren aurrean. Eta datozen urteetan Europan segurazki jokoan egongo da ia kondenatuko gaituzten gerrara, hirugarren gerrate mundial batera, ala behingoz ateak itxiko dizkiogun suntxipenera garamatzan karrera belizista bati. Hori guzti hori izango da jokoan datozen urteetan. Eta horregaitik oso importantea da ezkerreko independentismoak, Euskal Herriak, beste nazio batzutako lagunekin batera ahotsa altzatzea eta kontrapisu demokratiko bat jartzea Europan eliteen eraikuntza honen aurrean. Europa necesita la voz de la izquierda soberanista vasca. Europa necesita una izquierda soberanista leal a sus valores y principios, que practica una política que deja de lado la política convencional, que pone en el centro los intereses de la gente y los intereses del país, que es leal a sus principios y valores, que busca espacios de encuentro, porque no se puede decir que estamos en una coyuntura histórica amenazada por el auge de la extrema derecha y seguir con la misma política convencional de siempre. Nosotros y nosotras dejamos de lado la política convencional y anteponemos los intereses de la gente y los intereses de este país. Y precisamente la coalición Ahora Repúblicas es un espacio de encuentro para representar los intereses de las naciones sin Estado. Hoy, Ahora Repúblicas es una oportunidad para llevar esa voz a Europa y ejercer de contrapeso a una Europa en decadencia y una Europa que representa los intereses de una élite y que no es capaz de ofrecer un proyecto igualitarista a la gente. Gaur Europak behar du
ezkerreko soberanismoaren, independentismoaren ahotsa. Guk ordezkatzen dugu politika bat herritarren eta herrien interesa jartzen duena beste ezeren gainetik. Guk ez dugu politika konbentzionalean denbora galtzen. Ezin daiteke esan koiuntura historiko baten gaudena. Hau guztia jokoan egonik, ultraeskuinaren fasismoaren mehatxua erreala dela eta jarraitu betiko politikarekin, politika konbentzionalarekin, alderdi interesak lehenesten dituen politikarekin. Ezin daiteke hori egin, eta guk hori oso argi daukagu. Guk herriaren interesa jarriko ditugu beti aurretik. Gu saiatuko gara elkarguneak eraikitzen. Ezinbestekoa delako elkarguneak eraikitzea. Ezinbestekoa da desberdinen artean egitea hau guztia, gure nazioa, gure herria eraikitzea desberdinen artean. Ezinbestekoa izango da desberdinen arteko elkarlana baita ere Europa hontan, fasismoari aurre egiteko eta bestelako bide bat hartzeko. Horregaitik guk beti jarriko ditugu herri interesak eta jendearen interesak gure alderdi interesen gainetik. Eta saiatuko gara beti elkarguneak bilatzen. Eta hain zuzen ere, orain errepublika, koalizioa, elkargune bada. Elkargune bada, estaturik gabeko nazioetako indar aurrerakoi progresisten elkargune bada. Elkarrekin gure nazioon ahotsa Europara eramateko. Hau guztia, hainbeste jokoan dagoen testuinguru historiko baten, gure ahotsa Europara eramateko eta Euskal Herriaren ahotsa Europara eramateko. Natori, otani, ezetz esan zion Euskal Herriaren ahotsa Europara eramateko. Gernika herri eta simbolotzat daukan herri honen ahotsa Europara eramateko. Gehiengo sindikal baten gaitasun borrokatzailea daukan herri honen ahotsa Europara eramateko, hizkuntza minorizatu bat daukan herri honen ahotsa Europa eramateko, eta nazio ukatu bat den herri honen ahotsa Europara eramateko. Hau guzti hau jokoan dagoen momentu historiko honetan. Beraz, azkenengo alegin bat, astebete falta da. Azkenengo alegin bat, boto kutsak alik eta boska gehienez betetzeko. Angela Davisek esan du aste hontan esperantza disiplina bat dela. Gainbera garai badau, segurazki Europan, baina holako garaietan demostratu behar da esperantzak badaukala etorkizuna. Eta esperantza disiplinatzat hartuko dugu datozen urteetan herri hau eraikitzeko eta beste mundu baten alde gure ekarpena egiteko. Gora gutarrak! Bai. Europan ahotsa altxatzeko momentua. Bai. Euskal Herria... Ia danok aldeten hasi aurretik aipatu dugu eta itxiera emoteko gaurko ekitaldi honi hartu daigun erronka, baina benetako erronka lez. Ez jolas modura. Erronkan ez daukaulako.